jagune ikasten. Pentsau zuei aurkezpen bat itia. Ba, nakizu ezen unibertsuei buruz. Ba, gu esan gizen. Oso xagurin, no? Unibertsua existitzen dama da. Unibertsua astro guzti multzua da multzua horrebetezen espazioa da. Astroak zeruko berezko gorputza dira. Hala nola, izarra, planetak, sateliteek eta abar. Gizariak zerura biaritako gorputza artifizialak ez dira astroak. Big Bang unibertsuaren sorrera. Big Bang da unibertsuei buruzko teoriarik onartuena. Duela 15.000 milioi urte, materia guzti puntu bakar batean zeuden elkartuta, da presio esker eztanda onteak gertazan. Tagoan ikan zabaltzen nahi da. Sakabanututako materia hori elkartzen joan izan da, eta elkartze horretatik izarrak, planetak eta abar sortu dira. Unibertsuei etorkizunen buruz bi teoria daude. Bat, unibertsuak edatuta datu segiko lan, eta bi, unibertsuak edatzea dutzeko dola, eta berriz puntu bakar baten elkartuko ala eta estanda ondeak gertatuko ala. Joan bideo bat atutxuko. Gainean. Berriz esako. Ez. Galaxik izan multzo erraldaiak dira. Gure galaxia eguzki sistema daka izena eta bere beso batian dare lurra eta eguzki. Galaxik forman arabera lau multzoten sailkatzea. Kiribila, baraduna, eliptikoa eta irregularra. Kiribila, ese baten itxuraka. Baraduna, erditik bi beso ateatzen zaizkietu, bakoitzak galaxirik buelta oso dira. Irregularra, ez daka forma simetrikoek, eta eliptikoa, arrautza baten itxuraka. Izarrak berezko argi daukaten astroak dira. Izarrak gehien bat hidrogenez da ere osatu ikan. Gravitateari esker gasak trinkau iteia eta ordu leherketa sortzeia. Leherketa horien ondorioz berua eta argia ematezkide. Gure izarrak eguzkidak izan eta bere berua eta argiri esker bizigia gururiak. Argi urtea. Argi urteak unibertsoko astroen arteko distantzien hartzeko erabiltzea argi urtea. Argi urtea espazioan zenbateko urteaten dituen distantzi da. Argik espazioan 300.000 kilometro segunduko eta itunez urte betean 946.080 kilometro gutxi gora dira. Eguzki sistema edozien inguruko planeta osatzen duen sistema da. Duela 4.600 milioi urte sortu zen. Euskil da gure izarra. Eta argita beru emotitu. Gravitatea dela eta eguzki sistemako astro guztik eguzkin ingurun aplikatzea. Planetak eta ez dakar berrizko argikan baino izarrak emateien argi islatzea. Eguzki sisteman zortzi planeta daude, eta bi multzotan sartzatzea. Barne planetak. Eguzkitik gertuen daude eta txikiago dira. Burdin da errokaz
osaturik daude. Merkurio, Artezarra, Lurra eta Marte dira. Kanpo planetak handi gordia eta izotzez da gasez dara osaturik. Hori dira Jupiter, Saturno, Neptuno eta Urano. Hori nindu gara, Planetez gain eguzki sisteman beste astero batzuk ere badaude. Sateliteek, asteroideek, meteoritok, kometak eta planeten arteko gas eta hutsak. Grabitate indarra. Grabitate indarra gorputz horietako batek ziroko bati behan handira zerakartzeko dion indarra da. Lurrak itzen duen grabitate indarrai esker unibertsoko astro guztiek lurra erotzea eta ez dio unibertsuan zehar bidezkoten. Eguzki sistema horrek amantetza eguzkik iten grabitate indarrak esker. Isaac Newton grabitate indarran lan egiratze zituen zientzilari izan zen. Satelite zeruko berezko gorputz. Planeta ingurun biraka dabiltzan asteroideak. Estakada berezko argi lurrak satelite bakar bat gaileak dira. Asteroide, planeta txiki bezala jo daitezke. Asteroidek Marte eta Jupiterren artean asteroide berrikoa osatzen duen. Asteroidek elkarren artean talkak zeuden. Eta horren ondorez, busketa txikiok sortzea meteorito. Meteorito. Asteroide talka indakoan aretusketak egitea eta espazioan zehar zabaltzea. Ibilbidea kintoko indakoan atmosferan sartuta izarroxetan bilakatzea. Atmosfera gurutzatu ala, behin gorputzeko azala urtutzen hastea eta horretik ikusten dugu. Guztan ardo txukin. Behin joen lurrazalea egitean eta krater izeneko zurok sortzen dituzten. Kometak zeru noizean baina agertzen dian gorputzak itunak dira. Eguzkin asko guntzen dianean, behin azaleko izetza urtutzen hastea era desagertu zen. Jari kometa iru tamasi urtez baina zantzea guzti aldera. Geldialdi txiki bat. Lurra bizirik gertuan hirugarren planetia da. Eta bertan izaki bizuna biziria. Bi arrazoi eskerra dago bizitza lurrean. Bat, temperatura egokiari esker ura egoera likidoan dago. Eta bi, oxigeno asko dakan atmosfera batek nintzen. Itxure behituta lurrak borobi perfektuan badu. Lurra argentez eta metalez osaturik dago. Eta lurraren azalian egoera solidoa do, baina barrualdean berriz egoera likidoa. Lurraren mugimendu. Lurrak etengabe bi mugimendu ditu. Bat, errotazio mugimendu. Lurrak bere burui bueltaka jarritea, eta buelta bat ematen 24 ordu ditu. Horren ondorioz bazkapuk eguna eta gaua. Bi, transformazio mugimendu. Lurra eguzkin ingurun orbitatzen. Buelta oso bat ematen 325 ordu behar ditu.
Hau da, urtebete. 4 urtez behin bizurtia izatea, eta orduan 376 itzatitu, eta 8 bederatzi. Lurrak eguzkiaren inguru egiten orbita ez da opan plan horizontalean, baizik eta goiti-beherako ibilbide diagonal batean. Orbitan goiko puntu dagoenean eguzkik zuzen jotzaio hego hemisferioan eta iparren hemisferioan batez. Orduan hego hemisferioan udara izango litzake eta ipar hemisferioan dugu. Lurra ibilbidean beko puntan dagoenean, ipar hemisferioan dugu izangoa, eta hego hemisferioan berriz dugu. Erdiparian dagoen eguzki sisteman berdin jotzeu ipar da hego hemisferioetan. Ilargi. Lurra dugu satelite bakar bada. Ez da berezko argi, euskitik datorren abizilatzeu. Ilargin ez dago bizik, ez hurik da ez da atmosferikan ez da horrako. Lurra bezalaxe ilargik bi mugimendu ditu, errotazio bat eta distrazioa. Bitako bakoitzaik errotazortzi behar ditu. Ilargi lau fasetan diotea, hilgora, hilbera, hilberri eta betia. Eklipsia. Batzuetan lurra ilargi eta eguzki lerro bat osatuz jartzea, eta erdiko asturuak iskinako batekin itzalaiteo. Bi gauza diferente dara. Ilargi eklipsia eta eguzki eklipsia. Ilargi eklipsia. Lurra eguzki eta ilargin erdi jartzea, eta lurrak ilargiri itzalaiteo, eta eguzki eklipsia. Ilargi eguzki eta lurran atia jartzea, eta ilargik lurrai itzalaiteo. Horien barrun bi mota dare. Adibidez, lurrak ilargi oso-osek tapatzen nian totala edo eklipse osoa sartu zaio. Eta zati bat bakarrikan tapatzen nian partzial. Galderek? Zein behar zen? Maia jarri hola, bera dituzteko. Zinzu ez ditutu gui. Baniketan ikusten. Eguzki eklipsia. Lurra ilargi eta eguzkin artean jartzea. Orduan, eguzkiek lurra ilargitu, baina lurrak ilargiri itzala. Eta, gero ilargi eklipsia. Ilargi eguzki eta lurran artean jartzea. Eta, orduan, eguzki ilargiri argitu, baina ilargi lurra itzala. Galderek bai? Asko kostaltzen zer, prestatzea. Prestatzea asko kostal? Leheno apaizak eta bazekien eklipsek noiz gertatzen zian. Eta orduan herritarrei esaten zien, atxaldeko ez dakizze ordutan jainkoak kastigau ingo ziela gehiegi ez errezatzatik. Eta orduan, eklipsia gertatzen zanean herritar guztik elizapute zian, gauzak ematea eta errezatzea eta pasatzen zanean apaizak esaten zien, ja jainkoak barkau ziela eta barkauta ziela. Hor, eklipsien aldera esazalde zein. Ez da, Eguzki eklipsia. Eguzki eklipsia.
Ja? Vale, va.